gaur ospatzen ari garen moduan, orain dela 30 urte sortu zen, neska mutil oso gaztetxoa ginen garai horretan, eta sortu zen ikusi genuen nola garai horretan aisialdian hutsune bat zegoela. Bai Euskal Herria euskara gaia edo helburua zuen taldeetan hutsune bat zegoela. Orduan animatu ginen talde txori eta sortu genuen Kimua Katarrabi taldea, Gasteizko taldea dena, gaur egun jarraitzen duena. Helburuak euskara eta Euskal Herria zen, eta euskaraz egiten genuen, esan beharra dago begirale batzuk oraindik euskalduntze prozesuan gaudela ez ginen euskaldunak, baina sinesten genuen, helburutzat genuen eta euskaldun ginen. Handik aurrea euskaraz egiten genuen eta Euskal Herria eta euskara zen helburua. Eta, hori zen helburua. Esan beharra dago, garai horretan, hainbat sektoretatik kriminalizatua izan zela Kimuak, bai ez, Gasteizko Kimua Katarrabi, baizik eta Kimuak Euskal Herrian zeuden talde guztiak. Imagina ezazu ze adoktrinamiento, hutsa zen batzuentzat, baina, frogatuta dago, ez zela hori, zen gura helburua, aisialdia, Euskara eta Euskal Herria, eta gaur egun jarraitzen du, orduan, hor frogatutza geratzen da, helburuana genituela. Hasi ginenean, lehenengo arazoa izan zen non bildu, Non bildu, gu prestatzeko asteko jarduerak eta umeekin. Duan, hasi ginen Kolaigoitiko auzo elkartean. Horra hasi ginen elkartzen, gero hortik pasatu ginen beste auzo batera, hor Kutsakalean dagoen auzo elkartea, eta gaur egun badaude beste lokal batean, eta egia esan, igual zaitasun handiena, garai horietan izan zen diru laguntza jasotzea, Hasieran ez genen gutxi gora bera, diru gutxi genuen, baliabide gutxi, orokorrean baliabide gutxi. Eta orduan zaitasun handiena hori izan zen, udalekuak egiteko, prestatzeko, formazioaren aldetik ere, formazio gutxi genuen, ilusio pila bat genuen, baina formazio gutxi. Orduan, hor hasi ginen ikastaroak, begirale ikastaroak, zuzendaria ikastaroak, orduan formazioen aldetik ere horre gabezia bat genuen, eta hortxe hasi ginen. Gero, esan beharra dago ere, familien aldetik laguntza izan dugu, familiaek apostu egin zuten, gugatik, eta nik uste dut horri esker ere ikusten dugu gaur egun hortxe daudela, Kimuak jarraitzen du, nik uste dut gaur egun dauden urteetan zehar egon diren begiraleak ilusioz beterik, argi dago, gaur egun igual daukaten formazioa asko handiagoa, baina nik uste dut ilusioa dela importantena da, importantena, eta Euskal Herrian izan den talde bakarra iraundu duen 30 urtetan. Orduan, nik hori azpimarratuko nuke, ilusioa eta proiektu bat biziri jarraitzea horri esker, Azkenean daramat 10 urte, 18 ditut, eta, Kimuak euskaldun hau, ni Kimuak gabe nuke euskara zitzen gingo ondo lagunekin, nire etxean erraz hitz egiten dugu, eta nire amagatek azkena natorrona. Orain begiaren naiz eta bizipena da desberdina, Kimutxoa izanik denbora libre gehiago duzu, baina mola zendu izatea begiralea, dago guai. Titula izateko eta umeekin bakarrik egon nahi egiteko titula behar du, eta nago urtsintza egiten, ikastora baita oso ondo dagoela, markatzen duela on, eta bizipena honak dira. Ni pasaren urtean egoen urtsintza ikastora egiten, begirale izateko, eta behin alde teorikoa eginda, praktikak egin behar dira, eta ez nekien oso ongi nora joan, ze lekutan egon nintzen gustora, eta proposatu zidaten Kimuak izan zitekeela aukera ona niretzat, eta gustatuko zitzaidala giroa eta horrela.
Eta hasieran joan nintzen bakarrik praktikak egiteko ideiarekin. Baina gero udan joan nintzen udalekutan eta azkenan ezin izan nintzen joan eta geratu behar izan nintzen kimoaken eta orain hemen jarraitzen dut. Ni sentitu nuen ez dakit, bazela familia handi bat bezalakoa, superarrera ona egin zidaten, oso askar sentitzen zara taldearen parte, eta umeak betidanik egon direnez asko elkarrekin, badakizu berriro ikusiko dituzula, hurrengo udalekuetan, gogo gehiagorekin, eta ez dakit, niri asko gustatzen zitzaidan giroa. Gaur egun bagara gutxi gora bera 10 bat begirale edo eta 20 ume edo kako zeo zer. Eta hortxe gabiltza. Nik ikusten dut 30 urtez bizirik iraun badu eta egon bada indarrarekin egon daitekela oraindik ere beste 30 edo gehiago. Eta jendea behin sartzen zarela eta egoten zarela gustatzen zaizula eta eman nahi duzula horrengatik, ez? Ez dakit, eman nahi duzula bultzada eta orduan ikuste dut badaukala etorkizuna. Egia esan, ni ere oiane bezala ibili nintzen hasiera batean praktiken bila eta bar, eta kointziditu zuen banituela kimoaken ezagun batzuk eta bar, eta ezagutzen nuen apur bat zelako dinamika zera maten, eta beti erakarri izan ninduen, eta horra nintzen apur bat, ezagutzen eta implikatzen lehenengo praktiketan, eta hasiera batean asmoekin nengoen ja, apur bat gogoekin zertan parte hartzeko, baina gero ja behin sartuta eta ikusita zelako giroa zegoen, zelako harremanak egiten ziren bertan eta nolako baloreak lantzen ziren, egia esan gelditzea erabaki nuen eta gaur arte. Azkenean guk ere hori lantzen dugu apurtxo bat, ez? Bai saiatzen gara umei beste balore mota batzuk, beste harreman mota batzuk ere transmititzen, eta nik uste dut hori dela gure izaeraren eta gu talde bezala ere herri mugimenduaren parte egiten gaituen beste atal edo ideietako bat, nik uste. Gaur egungo goera egia esan nahiko kuriosoa da, ze kointziditu du generazio aldaketa bat eman dela eta bagaude batez ere ume izan diren eta orain begirale izaten hasi diren umeak eta azkenen urtetan begirale izaten hasi garenak. Eta nik uste gogoekin hartzen hasi garela, baina hor gabiltzala lanean, baina ilusio pilo bat dauzkagu lanean jartzeko eta gainera ume berriak etorri zaizkigunez, nik uste dut orain eta etorkizunean opare izango dela kimoaken lana.